Noiz amaitzen da, entrega? Horrengo astean, ez? Estamos jodidos. Vale, orduan, zuek egingo zue hau. Hemen geunden, eta nire izuet azaldu pare bat gauza. Lehenengoa, izango da, zelan erabili dezakezuen Chris, Tool, Unas, bebelak egiteko edo parte gogorrak egiteko. Adibidez, ni badukat elementu hau, bai? Duplikauko dut, jarriko hemen. Eta honi sartuko diot, edge loop, non dau? Generate subdivision surface. Nik subdivision surface hartzen badut, jarriko diot bastante, vale? Horrela suabizaten da. Gure izatekotan, hau, markatzea ze sartu behar dugu? Arista de soporte, ez? Baina batzutan, sartzen dugu arista de soporte pillo, hau ez, sartzen dugu arista de soporte pillo, olakoak, bai? Eta geometria bazten da, enguarreatzen. Eta igual ez dugu erabili nahi hori, bai, iraide? Orduan, erabili beharrean hori, egiten duguna da, hartu hau dana, eta erabiliko dugu subdivision surfaceekin erabiltzen dan, igual herramientarik interesanten etariko bat. Eta da, hemen, edge crease, sakatzen badot crease, mugitu ezaket arratoi alde batera eta bestera, eta edge honi pisu bat emon. Kasu honetan pisua bateko emon diot. Pisua motekotan, egiten dagoena da hor poligono gehiago sartu, gero. Orduan, tensioa sartzen da hor. Horrek permititzen gaitu, eukitzea geometri bat simple lan egiteko, eta ez eukitzea inbesteko edge loop, ez? Adibidez, oso evidente da, dakagunean, bueno, evidente da, beti. Baina guk, eredu batekin ikusten eban lehen hau, eta oso interesantea, por ejemplo, igual biratuko interneten areto paten dudan, Blender Edge Crease. Ez tipo bat agertzen zen, Blender ez Blender Edge Crease 4, ez 4, baizik eta normal. Tipo bat ilusiote erabiltzen, hau erabiltzen zen aspaldin, ez nekien erabiltzen zen oraindik. Pues hemen ikusi leike ez, honetan ateratzeko detailea, baina bueno, hemen adibidez ere, bai? Baina, bueno, no voy a encontrar, da igual. Arma baten, olako arma baten, pues igual interesante da Chris erabiltzea be bai, ez? Ez eukitzeko hainbesteko edge loop, bai? Interesantea izan leike. Igual hemen ez artea Chris bat gero ez edatzeko parte hori, bueno, hemen ez, igual hemen, hau, Chris bat sartu, eta hortik aurrera ja dana plano izango zen eta ondo markatuta, ez? Venga, beste movida bat erakutsi nahi dizue dana. Adibidez, egin behar badugu hemen, bai? Eta zer da diferentzia honen eta Mark Sharpen artean? Mark Sharp erabiltzen genuen, objektu bat danian, por ejemplo, dupliko. Kenduko diote subdivision surface, bai, kenduko diot hau, eta hemen dakau horrela. Eta hau markatzen badut nik Mark Sharp, a ver, dana, hautaten usten badit, Edge Mark Sharp. Eiten dagoena hemen jolasten dau con el suavizado de normales. Hau da, nik normalak ikusten badodaz, entortzen manazona, eta hartze doz aurpegi guztiak eta esaten diet normalak erakusteko, hauek dira, txiki hauak ikusiko ditut, hauek dira, bi aurpegien hauen arteko difuminadoa markatzen da benak, bai? Hori da kausa bat, baino hori erabiltzen da bideojokotan pilo bat. Baina beste honetan, egiten dagoena da, duplikatuko dut eta aplikatuko diot subdivision, egin dagoena da, subdibiditzerakoan, hemen, kenduko ditut hauek, subdibiditzerakoan, sartu dago hemen detaile gehiago, bueno, sartu beharko luke detaile gehiago, no, más que nada, ez da detaile gehiago, que me estoy liando. Subdibiditzerakoan, ez subdibiditzeko suave, ez subdibiditzeko olantxe. A ver, vamos a quitarle el draw sharp el Chris, perdón. Casi que hartzen badu aztanak y le digo clear Chris o edge Chris y le pongo a 0. ¿No puedo poner todos a 0? Bai, ez, hemen, 0. 0 jartzen badiot, ez diot jarri 0? Edge Chris 0 izan behar du o menos, se me acaba de reventar 0
Bueno, pues minus bat izan behar du. Va entre menos 1 y 1. Bai? Hau subdibiditzerakoan, subdibitzen da horrela, eta hau subdibitzen da horrela, bai? Gero, poligono gehiago sartzerakoan berak hartzen dago erabakia subdibitzeko suabe edo subdibitzeko gogor. Diferentea da, bai? Diferentea da. Venga, beste gauzatxu bat, nahi duzu dana erakutsi. Orduan, hau, erabili dezakezue subdivision surface erabiltzen dozuenean. Baina beste gauza bat interesante. Hemen gure dut sartu elementu bat, por ejemplo, zilindro bat, zilindro bat, eta zilindro honek izango ditu, izango du hemen, olako irekidura bat, por ejemplo, vamos a poner estrude bat eta eskalatze dut, olako zeo zer izango dau, vale? Eta parte hau deko bebel batekin transizio polit bategaz, horrelako zeo zer demagun, Eta honek deko, vamos a poner eskalatuko pizkatxu bat eta jeitziko botoi bat, como potentziómetro bat edo olako zeo zer. Demagun hau ere egiten dio dela hemen bebel polit bat, eta daukat elementu hau oso txuloa, hau borratuko dut, vale? Daukat elementu hau super txuloa, que igual egingo duguna da bere pivotea jarri tokatzen zaio tokian, hori ere ideia ona litzateke. Hau gertatuko zaizue hainbat armetan edo egiten duzuen mobidan. En plan hard surface. Apply all trans, vale, hemen daukagu. Daukagu tipo hau, eta gure dugu jarri amentxe. Igual eskina honetan, bai? Eskina honetan eta horrela giratuta. Baina nahi dugu ajustatea ondo gure geometriara, bai? Pegatzea guai, pegatzea ondo. Egingo duguna da urrengoa. Jarri dezakegu hemen snap to faces, por ejemplo, bai? Orduan orain pegatuko da aurpegietara, bai? Ikusten? Pegatzen dela aurpegietara. Igual ondo legoke en vez de esto ponerle median point, no, individual origin y el local. Segatik, ez daukat ondo egin da transforms? Ez daukat ondo egin da transforms, segundu bat, Jarriko diot al 0. ¿Hor ondo da? Bai, pues si le he puesto bien. Bueno, jartze dut hau hemen. Uy, ¿qué se me está escapando? ¿Qué se me está escapando? ¿Qué se me escapa? ¿No es de aquí? Igual con set original de... Baina set... El origin sí, ahí no ha pedido transform, ¿no? Bai, origina ondo dao. Y este está mal. Vale, este apply all trans. ¿Igual es eso? Qué raro. Sí tiene el origin ahí también, ¿no? Origina ondo deko. Ahí va Dios. No tienes que poner en... Está en faces, align rotation, local, porque si le pongo normal va a hacer igual, ¿no? Y si le pongo global va a hacer igual. Ahí va mi puta vida, active element. Ahí va Dios. Bueno, me la pela. Jarriko dut hau barik. Jartze dut hemen. Orain gauza bat egin dezakeguna da, hemen aplikatu skin grab bat. Eta zer da skin grab? Sakatzen diot hemen, eta jartzeo diot deform eta skin grab, bai? Honek egiten dauena da, esan tarjeta zein dan, tarjeta da hau, egiten dauena da pegatu geometria objektu horretara. Claro, pero mira que txiburtzio ha hecho. Zein behar dugu orain, esan behar diogu bakarrik pegatzea beko bertizeak. Bai, hartu itzazket bertize hauek, bai? Eta hemen egin vertex group bat, bai? Sartu hauek vertex group honetan, eta skin grab honi esan bakarrik erabiltzeko vertex group hau. Eta orain daukat, bai? Hori ondo pegatuta parte hori. Hombre, igual egin dezakegu hemen, a ver, jo, qué mal me está saliendo. Egin dezakeguna da, igual hartu beste hauek, bai, adibidez, se me ocurre, sartu vertex group honetan, baina con una fuerza de erdia, por ejemplo, igual hauek, erdia. Mendik. Assign. Beste hauek gitziago. Assign. Eta beste hauek gitziago. Assign. Eta horrela transizio bat egin, bai? Hori egin dezakegu. Ikusten? Igual batzutan, jo, ez dago oso ondo resolbiduta modia hau, Ze gehiago egin dezakegu. Por ejemplo, ez dakit eredua oso ona ez badan. Por ejemplo, puedo girar y aquí va a quedar mejor.
Bai, ikusten duzu ezelan moldatzen dan, depende tokia, igual beste lekuan son oso jebia. Honekin egin dezakezuena da, hau altakoa izatea eta transizio hau ez ikustea. Seide smooth jartzen diot, bi hauek pegatzen baditut. Eta geometria berberarekin ja kasi ez da ikusiko transizioa, vale? Con un poquito de maña ez da ikusiko. Orduan, horrekin ere lan egin dezakezue zeuen altako geometria egiten. ¿Teracuan reto flow de esto? ¿O un low poly? Le haces aquí el low poly, o sea, pillas esto, le haces retopo flow, nik horrela egingo nuke, active, eta hemen sortuko nuke. Pues lo rodeas bien, ¿no? Le rodeas a gusto, bai, egingo nuke olantxe, bai? Sí. Eta gero hori behikiatuko litzateke ondo. O sea, que vayamos a los detalles también, ¿no? Hori da. Vale, orduan, horrekin esan edot detaileak egitea, bai. Vale. Horrekin badaukagu. Nahi dut zeuek lan egiteak hau elementu honetan bakarrik fijatzen. Dale, azkenengoa esan dine bana. Hau zaila izango da, egingot kubo batekin, zuek ikusteko, eta da, edge loopak egiterakoan, zaparkatu, bebelak egiterakoan, fijatzea normalaren orientazioan. Hau da. Demagun, ni daukadala, egingot beste estena baten, ni daukadala hemen kubo bat, bai? Eta kubo honetan nahi dudala zulo bat egin zilindro bategaz. Egingo zilindro bat, vale? Eta zuloa egingo, bai? Apply all transfers egingo diot honi. Vale. Honek jasoko dau booleana bat beste zilindroana. Ahí está. Vale, nik orain zilindroa esaten badiot ikusteko wireframe, gogoratu zala hemen behan, clipboard display. Wireframe, ikusiko dut egiten dauen mosketa. Vale? Pues nik orain hartu ezaketa hau, unaz, utxi telefonoa mesedez. Nik ahortzen badot hau, eta egiten badiot bebel bat, vale? Olakoa. Ikusiko dut zelan elementu hau bebelarekin ikusiko da. Baina gure badot orain bebel bat hemen egin, arazoa geneukan, en plan de zelan egingo dauen, egingo dau alderantziz, ez? Orduan, egingo dudana hemen, izango da, hartuko dut aurpegi hau, bebela eragiten diona, bai? Jeitxiko dut bastante, más o menos aurpegiaren betxu zelan, pasatzen manaz, ja ez du bebela egiten, ez? Hortik, eta hartzen baditut aurpegi hauek, azkenengo ristrau, eta flipatzen badiot normalak ikusten baditut orain, face orientation, bai? Elementu honena, honen normalak ondo dauz, ez? Hartzen baditut hauek, eta normalak flipatzen baditut, normal flip, buelta ematen badiet, orain bebela egiterakoan, egingo dit alderantziz. Hartzen dut bebela hau, eta egiten dit bebela, me cago en mi vida, me está haciendo como no quiero. Segatik! Egin barko luke alderantziz. ¿Qué cagada es esta? A ver. Acabo de llegar a mi punto de no retorno, a ver. Hartzen badot hau, bebela egiterakoan, egiten dit ondo. ¿En qué me he equivocado? Vale, igual aurpegi hau ez dut behar. A ver, vamos a borrar estas. Hartzen badot hau. Caben Dios. Me estoy liando desde aquí zergatik. Segundu bat, Vale, gauza da utzi behar dozuela normal hau beste aldera, vale? Normal hau, buelta moten badiot, nik hartzen badot hau, bai? Eta egiten badiot, bebel, egingoit bebela beste aldera. Ikusten zelan egiten dauen bebela beste aldera? Normala bueltatuta dagoelako? Pues honek lagundu algaitu hemen bebel hau egiteko gure dugun moduan. Pero, egingo diot, apply all trans? ¿Tiene apply all trans? Ahí va mi puta vida. Eta honi buelta moten badiot?
Hijo de Perkins. Zein dut txarto. Bueno, pues honi buelta emon bar... Osa, bat, buelta emon bar dau. Honek emon bar zaio buelta. Eta bekoa txarto, ez que orain arte ez dut horrela egin, eta funtzionatu zait, ez dakit zeratik orain, ez? Pero bueno, básicamente hori, bai? Horrela egiten dit ondo. Eta orain, aplikatzen dut booleana, borratze dut hau, bestea, eta daukat hau, ondo, bai? Hortxe, bai? Da movida bat, bai, iteko bebelak guai. Mosketetan, bordeetan bebelak egiteko, bale? Bizkat jodido, komplikatua, baina hau erabiliko dugu egiteko, hau, parte honen, jarriko dugu hau, parte hau, daukala bebela barruan eta bebela kanpoan egin beharko duzu horrela. Saiatuko naz egiten, abera geratzen zaidan. Ez da erraza, Hartuko dut hau, duplikatuko dut, mugitu, en su normal, bai? P, separate, bale, badukat hau, kenduko diot mirrorra, orain proba iteko, kenduko diot subdivision, bale, demagun daukadala hau. Bale, hartze dut hau, egiten diot estrudetxu bat, eta igual bordetan, egiten diot olantxe, ez? Hartze dut hau, eta sartzen diot hemen bebel bat. Bale, pues demagun nahi dudala, honekin zulo bat egin bestean. Bale, hau jarriko dugu en modo wireframe. Bale, eta nahi dut hau hartu, mugidu. Non dago bere manipuladorea? Hortxe. Set origin to geometry. Bale, igual hartuko dugu normal honen kokapena, eta gordeko dut. Bale. Eta mugitzen duguna. Bale, orduan, hemen behar dugu, alde batetik, hartzea. Beko aurpegi hau, lehenengo booleana aktibatu, Honi sartuko diot booleana. Hau aplikatu, hau ez, generate boolean, bale? Eta egingo dugu booleana bat, kentzeko hau, bale? Hartzen dut hau. Eta ja kentzen dit booleana, ez? Bai? Hemen kentzen ari dit booleana hau. Baina honik hau hartzen badut orain, hartzen baditut beko aurpegiak, eta egiten badiot bebeltxua, olakoa, ja behan ikusiko da bebeltxua ondo, ez? Baina, klaro, zer gertatzen da, nahi duela bebela ere goian, pues hartu behar dut, goiko aurpegia, jeitzi egotea parean, ez da geratzen parean, pero bueno, eta emoten badiot buelta aurpegi hauei, bai, borde honi emoten badiot normali buelta, lehenago egin dugu moduan, normala flip, permitituko dit hemen, hau, bai, ala ez, bai? Bai, joder, menos mal, que susto. Egingo dit bebeltxu hau, bai, orain, aplikatzen dut booleana, dana, aplikatu behar dut, bale? Borratzen dut hemen soberan dagoena, eta geratu zait, un poco kutre. Geratu zait pizka kutre. Ez egoelako ondo orientatuta aurpegi hau, elementu honekiko. A ver, vamos a ir para atrás. Eta retopo batean, hemen, ¿hacemos plano o nos metemos dentro del grupo también? Retopo batean zer eta zer? En esta parte la hacemos plana y que las normas pillen como que hay un boquete para adentro. Bai, baina horretarako nahi badozue hori egin, beharko dozuena izango da, egotea ez izate hauek perpendikularrak, baizik eta pizkat irekiak. Osa, askaratu beharko dozue hau pizkatxu bat, que ya entramos en la zona que es un poco cochino esto. Claro, pues luego hay un problema, que luego yo cuando hago el retopo flow, hay partes que siempre quedan como más fuera, otras más dentro, y luego tú pones lo de los metros estos de distancia y te salen unas putas mierdas de flipar. A mí por lo menos no me mejor. Bai. Esa parte tiene que ser para adentro, y luego hay partes que es para afuera. ¿En qué lo pones? Jo, pues no sé. Hori no dut nada. Jo que sé, tío. Osa, hori da, pieza bakoitza begiratzea, berse faiatzen dauen, ez da hain erraza hau, Eta buleanak bete dira komplikatuak.
Vamos a aplicar a ver si sale. Hemen, egiteko zuket dinosuna, litzateke, hemen pasatzea. Osea, zu nahi duzu egin bakarrik, zera bat, karratu bat, ez? Yo ya lo sorteé con el para adentro, pero digo que si podría haber hecho, en plan. Podrías haber hecho, no sé, podrías haber hecho esto. Pero ya me puedo meter para adentro. Sí. Vale. Baina, kontuz ez perpendikularra izatea. Hau perpendikularra da, esan nahi da. Ni jartzen manaz hemen front, hemen daude aurpegi batzuk ezin ditu dela ikusi. Osea, aurpegi hau, non dago? Hau, jartzen manazen front, ez dut ikusten. Eta ez duan ez ikusten, no se va a beikear el puto normal. Orduan, zer egin behar dozu hemen, zuloa egiterakoan, lo voy a volver a hacer, zuloa egiterakoan, egizu zuloa horrela. Hau kubo bat nahi behar kendu, nahi behar kendu kubo hau, eta orain egiten diozu hemen, booleana, al kubo, eta kuboa jarriko dut en modo wire. Claro, aurpegi hau ez da ikusiko, ni jartzen az hemen en front, eta ez da ikusten, no se va a beikear. Ze egiten da momentu hauetan, osea, movida hauetan, eskalatzen duzu pizkatxu bat hau, bai, kanporaka, eta behiratzen baduzu en front, ja tiene un angulo. Orduan ja ikusten dozu. Orduan beti egiten dozunean zulo bat, izan behar da horrela, bai? Hori da pizkatxu bat ideia, boleanekin eta, bueno, eta normalekin. Bueno, hau zaila da egitea, osea, pistolena zaila da egitea. Gaur egun, guk ikasiko dugu hau egiten, baina gaur egun jendeak erabiltzen dauena da CAD-eko programa bat. Eta gehienek erabiltzen dute hau. Zer? Déjanos solo entrar a la nuestra, tío, en plan, si entrar a la vuestra, Bai. Entre el retomoflow de la nuestra, la vuestra, no sé qué, los busco, es un puto triste. Venga, vale, aceptamos barko. Egin zeuena, baina zeuen arman gure dut ikustea, booleanan eragina, bebelak ikusi nahi dodaz. Ikusi nahi dut, altakoa modelatu dezuela de la hostia. Entratzen behar txurro bat ez dut onartuko, bale? Baina bakarrik egin behar duzu hori. Vale, orduan, jakin dezazuela, gaur egun bideojokotan erabiltzen dela programa hau gehien bat armak egiteko, bale? Deitzen da Fusion 3D eta da CAD programa bat. Eta CAD programek lan egiten dabe con sólidos, no con polígonos. Eta sólidoak, que vienen un poco de las NURBS, oso onak dira olako intersekzioak eta olako mierdak egiten. Orduan, tiene su puta amiga, vale? Baina boleanak eta horiek guztiak eta fileteak eta horiek, fileteak ez dugu ikusi, super ondo egiten ditu, vale? Sí, es como SolidWorks, es ese rollo, es un programa de CAD y para este tipo de movidas askoso beagoa da.